Bazan behin, gizon xahar bat. Maspaxa bezain zaharra eta ximurra zan gizon bat. Egun batean, bere mailaren bueltan bildu zituen bere 3 seme alabak. Izan ere, gizon xahar honek sentitzen zuen, bere bizia azkenera iristen ari zela. Eta horregatik bildu zituen mailaren bueltan bere 3 seme alabak. Eta esan zien, erio, ate joka daukat. Oso gutxi gelditzen zait orain bizitza honetan. Oso behartsua gara, apenas daukat ezer zuei usteko. Eta 3 zatitan banatzen baldin badut nire ondasun apurra hau, zuetako inori etzaizue ezer geldituko. Eta horregatik, pentsatu dut, nire ondasun apur guzti horiek zuetako bati utziko dizkio dala. Gure etxola hau ondoen betetzen duenari utziko dizkiot nire ondasunak. Eta hori esan da, gizon xaharrak txanpon bana eman zien seme alabei. Hartu zuen bere txanpona semeetan zaharrenak, eta joan zen hiriburuko merkatura. Etan erosi zuen, lasto pila bat erosi zuen. Gurdia bete lasto iritsi zen, itzuli zen bere etxera, eta sartu zuen lasto guzti hori bere etxean. Eta etxearen erdia bakarrik bete zuen. Iritsi zen seme ertainaren, erdiko semearen txanda ere, hartu zuen berak ere bere txanpona, eta joan zen hiriburuko merkaturaino. Etan, lumak erosi zituen, luma pila bat, itzuli zen bere etxera. Sartu zituen luma guzti horiek beraien etxe xume hartan. Eta etxearen 3 laurdena betete zuen. Eta 3. hartu zuen txanpona, alaba gazteenak. Bera herriko merkatura joan zen. Etan, gauza txiki bat erosi zuen. Sobratutako dirua gorde eta etxera itzuli zen. Etan, itxoin zuen eguna bere amaierara iritsi arte. Eta orduan, gau ilun hartan hartu zuen azokan erositako ura, pospolu bat, piztu zuen. Eta argia eman zion mailaren erdian zegoen kandelari. Eta horrela, neskak alaba gazteenak argitu zuen etxe guztia. Eta horrela gelditu zen aitaren ondasun apur guzti hoiekin alaba gazteena. Eskerrak, bai euskararik 3 sari dituen gaur banatzeko eta ez bakarra. Eskerrak. Eguerdion guztioi eta ongi etorriak izan zaitezela gaur ona. Bai euskarari elkarteak banatzen dituen sari banaketa ekitaldi honetara. Guk ere etxe hau argiz bete nahiko genuke. Victoria Eugenia, erronka handia da. Egia da sotuan gaudela, hori ere egia da, Baina, aizu, gure txikitasunean, arro, Metafora politak egiten hasita, oinarrian gaude. Euskeratik abiatuko dugu eta argiztatuko dugu eraikuntza puska eta ederrau. Zuen lanean egunero egiten duzuen bezala, euskararekin zuen etxeak, zuen lanlekuak argiz piztu. Txinparta da aurtengo ekitaldirako aukeratu duten gaia, eta hortara goaz gu ere, gu garen txinparta bakoitzak elkartu eta su bixi-bixi bat egiten dugun hemen guztion artean. Behintzat argiztapena eta atmosfera badaukagu, ezta? Horrela kontatzen ziren garai batean ipuiak, suaren bueltan, ezta? Azkenian, eguneroko lan hori bukatu ondoren, familietan, edo komunitatean, ezta? Biltzen ziren guztiak suaren bueltan. Eta hala gaur hemen gauden bezala, borobilean eseri. Bakoitza bere lekuan eseri, eta elkarri begietara begiratu, eta horrela kontatzen ziren ipuiak. Eta gaur ere gu horretara gatoz, ezta? Elkarri begietara begiratu. Gure eguneroko lanak alde batera utzi, eta gutxienez behintzat ordutxo, 2 ordutxo hauetan, komunitate, bai euskarari komunitatea sortzen duzuen hoiek elkarrekin egoteko aukera paregabea delako horrelako ekintza bat antolatzea, ezta? Egia esan ipuiek bizitzaren inguruko
gauzak transmititzen dizkigute, ezta? Ipuiek esaten dugu guk kontalariok behintzat bizitzari buruz hitz egiten digutela. Bizitza honetan importantiak dien gauzak transmititzeko balio dutela ipuiek. Garai batean horrela erabiltzen zituzten kontalariek, tribuerantzako importantiak ziren ezagutzak transmititzeko erabiltzen ziren ipuiak. Eta horixe egiten dugu, edo saiatzen gara behintzat gaur egun ere ipuin kontalariak. Taldearen parte izateko aitzakia edo motibua izaten ziren ipuiak, ezta? Eta horretara etorri gara esan bezala gaur ere gu hemen leku honetara. Badaki zerbait, tribuaren parte edo proiektu baten parte sentitzea zer den, badaki zerbait orain aipatu nahi dudan pertsonak. Egia esan gaur hemen ez dago gurekin, Robert, baina azken 18 urteetan bai Euskarari elkartea zuzendu duen Robertri bai gaur hemen ekitaldi hau aprobetxatu nahi dut, agur bat bialtzeko. Ondo dago, lasai, lanian dago, eta ezin izan du, eske batzutan gaur ez dago hemen gure artean, da ja, azten zaigu bihotza hola, ondo dago, baina, hauxe, lana zeukan, eta ezin izan du gaur hemen egon, baina alata ere gure agurra eta gure eskerrik beroenak bai bialdu nahi dizkiogu hemendik Robertri. Azkenengo esan bezala 18 urte hauetan egin duen lan itzel horrengatik, ezta? 86. urtean ja hasi izan bai Euskarari elkartean, eta garaiaretan ja bera, bazan, txinparta, antza. Ze txinparta, bestelako txinparta batzuekin elkartu eta begira, ze su polita elikatu duen, ezta? Guztion artean su hori auspotzen jarraituko dugula, ez daukat inongo zalantzarik. Lan munduan euskararen erabilera areagotzeko eragitea. Horixe da bai Euskarari elkartearen xedea, eta urte hauetan guztietan euskaraz eroso aritzeko espazio, proiektu eta tresnak eskaintzen aritu gara lan mundua osatzen duten aktore guztientzat. Espazio berriak esploratzea gustatzen zaigu, euskararentzat bide berriak irekitzen dituela sinesten dugulako. Eta konexioak bultzatzen ditugu eragileen artean, enpresa eta profesionalen interesekoak diren gaiak euskaraz eskainiz. Euskarak lan munduan erabilera handiagoa izan dezan proiektu ezberdinak ditugu abian. Bai Euskarari ziurtagiria da elkartearen ikur, eta ziurtagiridunok osatzen duzuen komunitatea da gure sustengu. Euskara biziarazteko txinparta zarete, eta bai Euskarari sariak ekitaldia izan ohi da horren erakusle. Euskaraz lan egin nahi duten enpresen eta profesionalen arteko elkarlana sustatu nahi da enpresarian proiektuaren bidez. 2 urtean behin antolatzen den enpresaren azoka, enpresarian foroa eta enpresarian telebista dira egitasmoaren ardatz. Lansarean.eus lanatarian, enpresek hautaketa prozesuak kudeatu ditzakete eta lan bila ari diren pertsonek lan eskaintzetan izena eman dezakete. Lana bilatzeko euskara hutsezko webgune bakarra da, eta erreferente bilakatu da enpresen zein lan bila dabiltzan pertsonen artean. Enpresen euskalduntzean aurreratuta dabiltzan eta euskararen erabilera normalizatua duten Euskal Herriko zenbait enpresek osatzen dute euskaragileak enpresen batzordea. Bai Euskarari elkarteak du batzordearen lidergotza eta lan mundua euskalduntzeko eragile aktibo izatea da taldearen helburuetako bat, beste enpresei, hornitzaileei zein langile berriei begira. Elkarrengandik ikasi solasaldien bidez, enpresen arteko harremanak areagotu nahi ditugu. Euren kezkak, interesak eta erronkak zein diren ezagutu nahi dugu, hausnarketarako plaza bat partekatuz eta elkarrengandik ikasteko aukera eskainiz. Lazarragasariekin, Arabako lurralde historikoko eta Trebiñuko konderriko esparru sozioekonomikoan euskara txertatzeko eta hedatzeko egindako lana aitortu eta saritzen dugu. Bai euskarari ziurtagilearekin hasi genuen ibilbidea, eta lan munduan euskaraz eroso aritzeko proiektuak ari gara eskura jartzen. Gertutasunez, elkarlana sustatuz, eraginkor izanez eta ausardiaz. Euskal Herri osoan.
Esaten izuen bezala, ipuiak bizitzaz hitz egiten kontatzen digute ipuiek, ezta? Azkenean, oinarrian, pertsona moduan dauzkagun zalantza existentzialei buruz ari dira ipuiak, ezta? Finean, nor garen, nondik gatozen eta noragoa zen kontatu nahi digute ipuiek. Hor behintzat, bide eta galdera horietan argi pixka bat egitea da ipuien helburua. Eta gure lehengo sarituak, nik uste dut argi daukatela hori ere bai, ezta? Nundi datozen. Kasu honetan, Leitzatik eta Donostitik datoz gure lehengo saritu hauek. Beraien lantalde osoa, euskalduna da. 2013tik daukate, bai euskarari ziurtagiria, beraiek aholkularitza esparruan lan egiten dute, eta kontuan izan behar dugu azkenian oso sektore erdalduna dala, beraiek jarduten duten eremu hori, ezta? Eta bere garaian, hasieratik apustu garbi bat egin zuten, beraiek euskeraz lan egin nahi zutelako, ezta? Eta autu horrek azkenian, inbertsio handiak egitea suposatu die, bai denboran, eta bai dirutan, izan ere beraiek erabiltzen dituzten tresna asko, bai informatikoak, dokumentuak eta bestelako soporte guzti horiek gazteleraz daudelako, ezta? Horrela, guzti horretan alegin bat egitearren lortu dute edo esan dezakegu beraiei bezeroei ematen dieten arreta gertukoa eta zuzena dala, eta noski euskaraz, ezta? Beraientzat euskara ez dalako lan tresna hutsa, beraientzako beraien jarduteko motorra da euskaraz aritzea, motivazio iturri. Askotan esan dute, besterik igual ez, baina desde luego bai euskarari saria merezi dugu, noski merezi dezuela. Eta sari hori banatzeko Antzuari deitu nahi diot, bai euskarariko aholkularia da, berak emango dielako saria. Kaixo, Ane? Eta bai euskarari lehengo saria da. Kide aholkularitzarentzat. Zorionak. Zorionak, Oiana eta Xabi, zu hasiko zara? Venga, hortxe. Xeri lasai, nahi baduzue, eta ez baduzuen nahi ere, erosoago egongo saria, desde luego, Bueno, egia esan, gogo ematen du pixkate modu intimoago batean edo lan, suak eta ipuiek ematen dute olako, goxotasun honek ematen duela konfidentziak kontatzen hasteko tartetxo bat, ezta? Eta esango dizuet beraiek lan asko egiten dutela kultur munduko jendearekin. Euskal Herriko kultur sortzaileekin lan egiten dute, farandulara dedikatzen garen friki guzti hauek, asko behintzat ezagutzen gaituzte. Eta gauza bat esango dizuet, gurekin entrenatzen dute beraiek. Beraiek entzuna eta beraiek esana da. Norbait kultur mundukoa azaltzen zaien bakoitzen, esaten bator, hau. Anabasa guzti horretan guri erantzun pulamentuzko bat emateko gai badira, eta gai dira, zuen kezkak eta zuen zerak izango dira, errex erantzungo dituztenak, iruditzen zain niri behintzat. Ongi etorriak, zorionak, benetan, kideko kide guztiei, zer suposatzen du zuentzat sari hau jasotziak? Bai. Guri ilusio handia indigu sari honek, zuk esan dezun bezala, ingenulako hautaketa bat eta euskaraz lan egitea erabaki genulako, gure sektorean ez da erresa, ze traba asko dauzkagu, administrazioa begira, dena erdarazko hizkuntzara biltzen dutelako, eta orduan, guk erabaki hartu genuen, guk euskeraz zerbitzu eman nahi genula, eta gure bezero guztiak euskeraz atenditu nahi genitula. Orduan, lan asko egin dugu, lantalde guztiarekin euskaraz gai diren personak hartzen,
Eta guztia, bai dokumentuak, bai programak, bai egin behar ditugun gutunak eta guztiak, danak euskaraz erabiltzen. Eta orduan, horren ondoren, hainbeste urte eta gero, horrela pasatuta gero, sari hau jasotzea, ilusio handia jasoteko den hori, talde guztiari ilusio handia intzigun, enteratzea. Zein da euskararen egoera zuen sektorean? Zan edezagun, ala aipatu dut nik behintzat hasieran, sektore nahiko erdalduna dela. Traba asko dituzue zuen eguneroko lan horretan, ez dakit administraziotik datorren trabarik handiena, edo bestela? Kontutan nuke behar da gaina, lurraldeka begiratuta administrazio diferente asko dauzkula, ez? Orduan, Nafarroa, Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabako egoera ez da berdina, administrazioarekin harremantzen zanen, eta iparralden, oaindiken gutxio. Orduan, aholkularitza bezala, badie aholkularitza mordo bat ja, zorionez, euskeraz aritzeko gai dienak, ez gabakarrak eta asko ze gutxi hori. Nik uste, oztopo nagusi hotien dela beste aldean daukunakin. Dela registroa, o dela notaritza, o dela ogasuna, gizarte segurantza. Orduan, Gipuzkoako eszepzio batzuk kenduta, oso zaile da gaur egun gure lana euskara hutsez inalizatea. Hori da egoera. Hala ere, bere garaian horretarako apustua egin zenuten. Bereziki harreman pertsonala eta gertukoa eskaintzea da zuen zeratako bat, ez da, zuen ezaugarrietako bat. Ze pixu dauka horrek, hizkuntzak zer pixu dauka gertuko tratu horretan? Pixu handia dauka, ze jende asko etortzen zaigu gure gana, zerbitzu osoa euskaraz emateko gai gehalako. Gainera hori, da sektore zail bat, jendeari guk egiten dugun lan ulertzea ere, kosta egiten zaio, eta orduan, askoz ere erosoago sentitzen dira, galderak egiterako garaian, guri euskaraz galdetu, eta guk euskaraz erantzuten. Jerga arraro izaten da eta hola, baina, esaten duna guk bi bulego ditugu, bat hemen Donostian daukaguna, eta bestea Leitzan daukaguna. Hemen igual, ez dakit hemen mota ezberdinetakoak, baina Leitzako bulegoan, erderaz emango bagenun zerbitzua, eliak etorriko. Azkenen. Eta hemen etortzen zazkiunak ere asko da... Eta hemen asko etortzen zaizkigu hori. Aukera hori daukeulako euskeraz lana intxeko. Galdetu izan diegu, eta nondik ezagutu gaitu zuen, nola, eske beste zuen bezero batek esan digu, hori, euskeraz ematen azutela guztia, eta guk nahi dugu gure lan guztia euskeraz egin, eta horregatik etorri izan du dia gure gana. Eta jakin dezazuela, kide.eusera sartzen bazarean dago mantxeta. Ez dakit jarri duzuen justu saria eman dizuetelako, edo bestela sirati daukazuen, baina antxe, beraien izenaren ondoan, euskarari ziurtagiriaren aurretik zan, oso ondo. Beti dago. Atzo diargin. Nik azkena atzo ikusi nun behintzat. Zorionak eta eskerrik asko eta segi dezazuela zuen lan horretan. Mila esker. Eskerrik asko zuei. Gaur egun, pentsa ezina da guretzako elkarrekin komunikatuko gaituen gaiurik eta teknologiarik gabe bizitzea, ezta? Horretaz zerbait badaki gure bigarren sarituak. Garai batean, egia esan ipuin kontalariak ziren lan hori egiten zutenak, ezta? Inguruko herrietatik bertan gertatzen ziren pasadizuak hartu eta ondoko herrira joan da antxe zabaldu eta alderantziz, ezta? Gurean gertuago segurazki bertsolariak ere horretan aritzen ziren, ezta? Baina ipuin kontalariak bazeukaten nolabaiteko funtzio sozial hori, ezta? Zorionez baina badago Euskal Herrian gaurkoz txukun eta oso ondo lan egiten duenik, ezta? Euskal Herrirako eta euskaraz ere bai. Gure hurrengo sarituak euskaraz bizi eta lan egiteko hautua egin zuelako sortu zenetik. Beraientzat euskara ez dalako zerbitzu edo lan hizkuntza bat soilik. Beraientzat beraien egituraren eta enpresaren oinarrian dagoen zerbait da. 2021ean hasi zuten lanketa bai euskarari ziurtagiriarekin eta horretan dihardute gaur egun ere. Bigarren saria
banatzeko, kasu honetan, Ibon Arrizabalagari eskatu nahi dio gerturatzeko, bai Euskaraiko zuzendaria da, hortxe. Eta gaurko bigarren sariaren irabazleak dira... Izarkom, zorionak. Zerbait esango duzu, ez da? Familiatik datorkizue gainera komunikatzearen zera hau, ez da? Oso soporte ezberdinetan, ez da? Badakit daukazuela kontalariak etxian, argazkilariak, telekomunikazioetan adituak, denetik, ez da? Ba hoxe, 6 urte ditu zuen kooperatibak, eta, bai Euskarari saria eman dizuete. Zer suposatzen du honek zuentzat, zuen lanaren txat? Gure estrategia esateko hori bat izan da. Guk ez dugu beste lehenkideak dokan epika horrerik apustu bat egin zuten, lan handia egin zutenek, gure asko zen naturalago esan zen. Gu azkenean, gure ekimena sortu gendunean, 2,5 lagun elkartu ginen, 6 horiek euskalduna ginean, hasieratik euskaraz funtzionatu dugu, bilera guztiak euskaraz ziten genitun, kooperatiba ere martxan jarri genduenan ere, dena euskaraz egin gendun, lehenengo bazkideak ere euskaraz etorritzezkegun, eta ordan guk oso natural egin du euskaraz egiatzena, ez da hori, ez aposturik, hasieran konstienteki euskaraz egin bar dugun, erabaki hori, ez, akian Madrideko enpresa batek erabakitzen ez duen bezala edo planteatzen ez bezala 6 hizkuntzatan egingo dugu, guk hasieratik ez hori planteatu, ez normal hasi ginen, eta egia da planteatu gendula euskara bai zamartzela gure oinarritako bat, lehenengo aldia etortzitza egunean bazkidea bat edo informazio eske euskaraz etzekien persona bat, orduan konturatu ginen, ostras, igual ere erderaz erasi barko gineak eskaintzen, baina orduan izan zen, ostras, baina erderaz azten baldin bagera ere, gu euskaraz hasi gera, hori gure oinarrizko hori bada, zeinu bada, eta hau nola egiten dugun, guk euskaraz jarraitzeko, ez da, azken finean, pentsatzen genuen, gero eta jende gehiago etorko zela kooperatibara, eta nola mantendu euskaraz lan egiteko autu hori, ez da. Eta orduan izan zen pixkat lanketa orduan hasi zen, zelenagotik esan dakoa, oso naturala egin zitza egun. Ez gara telekomunikazio operadore hutsa. Zuen berbak dira, ez diondik. Zerk bereizten du Izarkom gainontzeko telekomunikazio operadoreetatik? Berezi, kasi denak. Berezi, kasi denak bereizten du, ez da, oinarritik igual helbururaino, ez? Beste operadorek, telekomunikazio operadoreak, azken finean egiten dutena da, gaur egun gizarteakan behar bat hartu, eta horrekin negozio bat egin, ez da. Guk nolabait kontrako planteamendu egiten dugu. Gaur egun pentsatzen dugu telekomunikazio eskubideat izan beharko litzatekeela, gehien bat interneterako konexioa, gaur egun interneteko konexiotik jasotzen ditugu zerbitzu beharrezko ditugun zerbitzu pila bat, bai dela hezkuntza, osasungintza, holako zerbitzu pila bat, eta inkluso Nazio Batuen erakundeak ere duela pila bat konsideratu azokan interneterako konexioa gizarte o giza eskubide bat zala, eta guk planteatu genduna zen hori giza eskubide bat ezakit, baina gizarte eskubide bat baldin bazan, eta herri batentzat bere biziko garrantzia zokan arlo bat baldin bazan, hori nolabait hasi berdina garatzen, herritik guk geuk gure buruari, herri gisak guk gure buruak behar ditugun zerbitzu horiek eskaintzen, ez? Eta planteamendu hori izan zen. Orduan sortuko hori da kooperatiba bat, irabazi asmori gabekoa, guk geuk gizartea nolabait gure denon artean antolatuta, gure zerbitzu hori emateko aukera emango ziona, ez da. Eta hori da, sortuko duna nolabait, guk ikusten duguna da, telekomunikazioan mundua, eta gehien bat esan duena, interneteko konexioa,
gero eta garrantzi handiago hartzen du, herri batentzat norbanakoentzat, inkluso herri batentzat ere bai, eta gu gai izan beharko ginakela beste modu batera planteatzeko behar honen asetzea. Eta hortik abiatu zen, eta hortxe gabiltza. Oso ondo. Bueno, espero dut, astelenean, deituko izut, eta esatia, bastakizema bazkide gehiago ditugu, bai? Zorionak, benetan, sariagatik, mila esker gaur hona gerturatziarren, eta segi lanian zuek ere. Bai, mila esker, bakarrik esan nuen, hemen erikusten ditu dela, zenbait bazkide gureak ere, eta horrek postasuna ematen dugula. Ordan ja, etxeko lanak inda. Eta, hor jarraituko dugula, nolabait jendeak gerturatzen, apustuen genuen idea honengatik, eta esan dagoa, azken finean, irabazi asmorik gabeko ekinta edo ekimen bada, eta guk ateratzen duen etekinak ere herrigintzara bideratzen dituguna, euskalgintzara eta herrigintzara bideratzen ditugula. Eta nolabait hori dela gure bidea. Ondo, eskerrik asko. Mila esker zuei. Eskerrik asko. Hirua zenbaki magikoa da ipuietan. Ipuietan beti gauzak 3 aldiz gertatzen dira. Protagonistak 3 pausu eman behar ditu, azkenean berak lortu nahi duen hori lortzeko, ezta? Bere bidaiaren eta gure bizitzen 3 etapa evolutibo markatzen dute, 3 zenbaki horrek markatzen du, ezta? Protagonistak heldutasunera iristeko, jakintza bat eskuratzeko edo altxor bat bereganatzeko azkenean 3 pausu eman behar ditu. Eta gaurko honetan ere, 3. saritu bat badaukagu. Eta barkatuko diate beste sarituek ere, baina aitortzen hasita gure 3. saridun honek protagonistak bezala bidaia luze bat egin du, zuetako segurazki hemen zaudeten gehienek egin duten bidea baino luzeagoa. 63 urte dala sortu zalako, enpresa hau. Urte asko dira ja, Euskara plana badutela, beren baitan. 2006an hasi zuten lanketa, bai Euskarari ziurtagiriarekin, eta egia esan, ezin dezakegu, ipuinetako protagonistak askotan txikiak dira, segurazki beraiek hasi ziren txikiak ziren, baina gaur ja ez dakit, kabitzen zaien olan beraien organigraman, egiten duten guzti hori. Egia esan, beraiek, 5.600 profesional baino gehiago egiten dute lan, 81 herrialdetan zabalduta dago, eta egia esan, bai Euskarari moduko elkartearentzat izugarrizko plusa da, ez da? Horrelako enpresa bat, kanpora begira lan egiten duen enpresa bat, bere baitan kide hau izatea, ez da? Izan ere, esan dezela, kanpora begira eragiteko ahalmena badaukate, eta euskara zabaltzeko, mundura euskara zabaltzeko gaitasuna ere bai, eta horren alde apustu egiten dute gainera. Merezitako 3. sari hau emateko, Beatriz Tomas, deitu nahi dizut. Eskerrik asko. Eta gaurko 3. saritua. Ulma, taldea da. Zorionak zuei ere. Eskerrik asko. Ibon, bai? Bentxe, ez ditu konbentzitu azkenean bere bidaideak. Enez bakarrik etorri, baina bai, bakarrik ateako naiz. Ibon Kalbo, Ulmako zuzendaria, zorionak. Zuzendariaz, lehendakaria. Lehendakaria, bai. Lotxa ematen dit, baina kooperatibisten familiakoa naiz, kooperatibismoaren baiaratik nator, eta nik inoiz ez du kooperatiban lan egin, orduan, kuadrilla guztia ere kooperatibista da, eta ez naiz aklaratzen zuen egitura guzti horietan, zein dan, lehendakaria, zuzendaria, gerentia, kontseilu soziala, rektoria, nahi duzunean, gonbidatuta zaude, eta oso gustora gainera esplikatu gizu. Gustora ikusiko nuke zuena, bai, benetan. Zorionak. Eskerrik asko. Ni kontrakoa, ni joan nintzen lanera
kooperatibara, jakin gabe, kasi kooperatiba zenik, eta gaur egun lehendakaria naiz. Ulma taleko lehendakaria. Orduan, bizitza, batzutan, olako izaten da. Inoiz ez da berandu, enpresa bateko zuzendari izateko. Jo, berexia da gainera, ze gaurko honetan hiru sarituak kooperatibak dira, ez da? Zer da, zuentzat, sari hau jasotzea? Bueno, lehenik eta behin esango nuke, notizia oso posgarria izan zela. Normalian, deitzen didatenean, beti izaten da, arazo badaukago pasada, bestia pasada, eta kasu honetan, esan zen, bera, sari bat jaso dugu, nola? A ber, explika bondo. Beraz, oso posgarria. Errekonozimendu bat jasotzea kanpotikan, ez duzunean hori bilatzen, zure motivazio hori ez denean, entzuten da, ez? Egin ez entzuten ondo, baina zuek bai, ez? Benetan posgarria. Aldortatikan, posa, ez? Gero nolabait, errekonozimendu hori jasotzea, gustatzen zaigu, ez? Eta arrotasun puntu bat bai, ematen du, ez? Hori ez dugu esango ezetz, ez? Baina gero, hori izan zen lehenengo notizia, baina gero, buelta batzuk eman ez buruari, benetan, unbat taldeak hori jasotzea, posgarria da, baina batez ere, urte askotan, ez? Parte hartu duen, hainbeste jendek. Eta orain ja, nolabait txertatuta daukagu gure planetan, gure helburuetan, baina hasiera batean, aktivista kasi izan behar zinen, ez? Batez ere lana eta euskara nazteko, ez? Eta orduan hor jende asko hartu zuen parte, ordu asko eta ilusio handiarekin, uste dut horientzako dela rekonozimendu bat eta balioan jartzen duen doko lana, ez? Orduan, saiatuko gara guk ere barruan, errekonozimendu hori helaraztia pertsona hauei. Enpresa industrial handia da, zuena, lehen esan duten bezala, baina eraberian oso errotuta dago zuen inguruan, ez da? Zer da euskara ulmarentzat? Benetan eskatzen dizut, egin duzun sarrera, ze, karo, entzun ditut besteat, zain dute, hauei lehenengo esplikatu berdiet, gure realitatea pixkat ezberdina dela, ez? Ez dut hemen salduko ulma, baina bai, ideia bat itxeko ulma taldean 9 kooperatiba gara, 9 kooperatiba 5.600 pertsona mundu osoan, baina oinatin bueltan 3.000 pertsona biltzen gara. Orduan, kontuatzeko pixkat ze dimensiotaz ari garen, ez? Eta oso kooperatiba ezberdinak, oso realitatea ezberdinak. Dauzkagu batzuk 30, 40, bestia dira 2.300 pertsonakoak. Orduan, horrek suposatzen du, plan eta egokitu behar dugula dira, kasu, kooperatiba bakotxari, ez? Baina, zure galderari helduaz. Errepekatu ez azumeza ez? Bai. Joan nintzen. Zer dan euskera ulmarentzat? Bai, Ia alderantzizin behar nizun, Zer da ulma euskararen, hori igual bai euskararik zera erantzun beharko du? Ez da, pentsa be. Bueno, ez dakit oinati ezagutzen duz, pentsatzen dut baietz, ni naiz oinatiarra, ni Oiartzuarra naiz, eta 2001 joan nintzen oinatira. Baina kutsatzeko nahikoa, ja. Bai, eta oso gustura nau, oso ondo tratatzea jate oinatiarrak eta oso gustura nau. Oinati egon pasadete ikusi duzu ulma eta oinati, kasi bat da, ez? Sartzen zarenean, beldurra eta pixka ematen du, ez? Sartzen zare ikusten dau zer da, ez? Lotuta daude, esango nuke, oinati oso herri euskalduna da. Eta euskera oso bizi dute oso, eta ni Oiartzungo naiz, Oiartzunen nahiko euskalduna da, baina oinati bereziki. Beraz, ulma eta oinati ezin diren moduan, euskara eta oinati eta ulma ezin dira banatu, eskuti doaz, ez? Eta uste dut, hori, azkenean, ulma barruan eta daukagun konpromisua guk euskararekin da, azkenean daukaguna, oinati garriarekin eta kulturarekin. Euskara zer da guretzako? Azkenean da, munduan egoteko eta mundua ikusteko era bat, ez? Eta hori nolabait, txertatu nahi dugu, guk gure lanian ebai, hori ikusi dadin, hori beti joan dadin, horrekin, ez? Kapa horrekin edo ze horrekin, ez ikuspegi horrekin, ez? Eta hortan gabiltza. Ze erronka dituzu, etorkizunera begira? Galdera oso potoloa da, eta luntxa zain daukagu, baina... Kotxeak entozen ditzen jo, ze galdera, mila dauzkago, baina, bai, ulertzen dute galdera. A ber, lehenik eta behin esan behar dut, guk kooperatiba gara, laneko kooperatiba bat gara, nik entzuten dutenean irabazi gabeko, benetan, administrazioa, olako organizazioa sortzea, uste dut, kriston meritu daukazu, kriston lan egiten duzu, Guk behar ditugu, guk behar ditugu negozio errentagarriak eta hortan ibiltzen gara, ez? Baina, esango nuke, erronka dela, nik uste dut azkeneko pausu hau, ez? Lan mundua, tamalez, oso gaztelaniaz,
euskerak ez dauka eduki behar duken presentzia, eta oinati batian ari naiz, baina ez dauka, hola izan da, eta inertzia horrekin gatoz. Horren, uste dut, erronka ezaguna da, ze esango zuheri, badakizuena, da hori bukatzen, hori lortu behar du hori, benetan hori finkatzen eta hori lortzen, ez? Oso gertu gaude, nemilen gentosenian repasatzen bizat, guk adibidez, gure jakintza maila, gure lebitasun maila 80%koa da, oso altua da, erabilera 50%, 50 ingurukoa da, baina ustuto horrekin jarraitu behar dugula eta horre azkeneko bultzada eman behar digula, ez? Eta batez ere, eta hori ikusi dugu, beti daukagu ohitura begiratzeko, euskeraz ez dakitenak, baina uste dut bakotxa bere buruari begiratu behar diola, eta hor azkeneko posture eman behar dugula. Zergatik jende berria sartzen zaiguna proiektuan, etortzen dira guztiz, ikasketak denak euskeraz bizi dira, eta gero lan munduan badokate salto txori, ez? Eta hori zuzendu, lortu behar du horri buelta ematia, ez? Baina pixkat orokorrago eta galdera hartuaz, esango nuke, erronka dagoela, azkenean guk 81 herrialdetan gaude, herrialde bakotxean bere kultura, askotan bere hizkuntza eta asko markatzen dira, ez? Hori nolabait kudeatu behar dugu gure lan egiteko moduan, gauzak egiteko moduan, hori txartzatu behar dugu gure kudeaketa barruan, ez? Eta hori izango da erronka, nola ez, euskerari bere garrantzia eman, ez? Gu mundu osoan gaude, baina oinatikoa gara, erabaki estrategikoak oinatin hartzen ditugu, eta euskera sartzen dira. Orduan horrei bere pixua eman ez, baina uste erronka, etorkizunean dela pixkat, hori, hizkuntza horiedanak nolabait kudeatzen, ez? Eta bakotxari errespetuz, eta hori kudeaketa batin, eta hizkuntza bakotxari bere lekua eman ez, jakinda guretzako nola ez, euskerak leku berezi bat eukiko dula beti ez. Oso, mila esker, benetan, Ibon, zuri ere, zuen lanagatik eta dagokizunagatik. Eskatu nahi dizuet gainontzeko saridunei ere, familia argazki bat ateratzeko, saria eman duzuenei eta jaso duzuenei, Xabi, Oiana eta Iker, eta Bea, Ibon, eta... Venga. Zuen lekutara. Irunek izugarri maite zuen bere amonarekin ematen zuen denbora. Iruneren amonak galdera guztien erantzunak zituen. Zetxoio, Iruneren amona zuen ingenieritza taldetan, Galdera guztien erantzunak dituen pertsona bat zuen inguruan. Iruneren amonak bizitza honetako unibertsoko misterio guztiak ezagutzen zituen. Eta horregatik egoten zen Irune gustora asko bere amonarekin. Egun batean biak paseo bat ematera irten ziren. Eta ibilian hondartzaraino. Iritsi ziren. Eta han hondartzan zeudela bapatian Irune itsasoari begira gelditu zen. Eta olatuan nola zetorren begira zegoela bapatian amonari galdetu zion. Aizu, amona, nola daki olatuak nun gelditu behar duen? Zergatik ez du aurrera eta aurrera jarraitzen herriraino iritsi arte? Eta amonak irrifarre egin zion Iruneri. Baina ez zion erantzun. Eta aurrera jarraitu zuten bere paseoan, eta ibilean, hondartzaren ondoan zegoen mendi magal batera igo ziren. Eta antxe etzan ziren biak elkarrekin eskutik heldu eta zerura begira zeudela, bapatian Irunek berriro galdetu zion amonari. Aizu, amona, eta nork ematen dizkie lainoei forma bitxi hoiek? Eta nork esaten die lainoei nora joan behar duten, batera eta bestera nola joan behar duten? Eta orduan amonak irrifarre egin zion.
Eta ahoa ireki zuen. Baina, ez zion erantzun. Eta hala jarraitu zuten bere iaen ibilbidean, Irunek berriro ere galdetu zion arte. Amona, eta nola daki eguzkiak noiz joan behar duen? Eta nork esaten dio esnatzeko ordua dela eguzkiari? Eta nork eusten dio orgoian ilargiari gure buru gainera ez erortzeko? Amona! Eta amonak irrifarre egin zuen. Ahoa ireki. Eta bazirudien baietz, baina. Eta Irunek orduan, Amona, baina erantzun, Amona, zergatik ez diazu erantzuten? Eta Amonak esan zion, Laztana, nik ez ditut galdera guztien erantzunak. Ezin dizut erantzun, ez dakidalako. Baina badakit zer egin dezakegun bizitzako misterio guzti hauen aurrean. Eta orduan, Amonak Irune eskutik heldu eta hondartzara jaitsi ziren. Oinetakoak erantzi zituzten, gerturatu ziren ertzeraino. Eta olatu batek hankak busti zizkienean, Amonak itsasoari begiratu eta esan zuen, eskerrik asko itsasoa, eskerrik asko olatuak. Eta Irunek hori entzun zuenean, eskerrik asko itsasoa, eskerrik asko olatuak. Eta gora begiratu zuten, eta biek batera esan zuten, eskerrik asko lainoak, eskerrik asko haizea. Eta ikusi zuten momentu hartan, eguzkia han mendien atzean ezkutatzen ari zala. Eskerrik asko eguzkia, bihar ere zure zain izango gara. Eta bazetorren ilargia ere, han. Eta esan zioten, eskerrik asko ilargia, eskerrik asko gauetan gure bidea argitzearren. Eta gure ondotik joan zaizkigun guzti hoiek zaintzearren, eskerrik asko. Eta alaxe, ilundu baino lehen etxera itzuli ziren. Afaria prestatu zuen Amonak bientzat, patata tortilla, kipulari gabe. Eta alaxe, hortza garbitu, eta ohera joan ziren. Eta Amonak ipuin bat kontatu zion gauero bezala Iruneri. Eta ipuia bukatu zuenean, Irunek Amonari begira, galdetu zion. Amona, eta nork marrazten dizkizu zuri denboraren mapa horiek azalean? Badakit. Eta orduan Irunek bere Amona besarkatu zuen. Eta belarrera xuxurlatu zion. Eskerrik asko, Amona, eskerrik asko. Eta eskerrik asko zuei guztiei ere gaur ona gerturatzearren. Eskerrik asko euskararen alde egiten duzuen guzti agatik. Zorionak sarituei. Eta holaxe, etzarete lanera bakarrik etorri, ez da? Lunch txiki badaukagu orain. Victoria Eugenian gaude, bai, baina labirintikoa da pixkat. Victoria Eugenian sarrerara joan behar dugulako lunch hori jatera. Eta horixe, aprobetxatu denbora hau ere, kanporako ez dago, orduan barruan, suaren ingurua. Iaia, gaur piztu dugu surua ez argitzeko, baizik eta berotan sartzeko. Horixe, plazer bat izan da gaur hemen zuen aurrian egotea. Eta hurrengo urtean ere, espero dut guztiek, ez dakit hemen, beste nunbait, hauek ere, gustatzen zaie, holako gauza desberdinak egitea. Eta horixe, mila esker guztiei, eta nahi duzuen arte. Eskerrik asko.